Danok prest, bai. Hasiko gara, Bai, bueno, ja que danok ados gazen, danok batera gazen eta danok gazen, ongi etorri danoi gaurko osoko bilkurara, eta, bueno, hasiko gara lehenik eta behin, martxoak 8-aren inguruko adierazpenarekin, zorionez eta eskerrik asko danoi lan egiteagatik danok bateratua egin ahal izateko. Orduan adostu dugu kontestua edo markoa jarrita dauenez eta oso luzea danez eta bai herritxarra webunean daukienez eta bai kazetariak kontestu guztia zuzenean pasatuko garela hartu ditugun konpromisoak irakurtzera, bai? Orduan, Arrasteko udalak hartzen dauen konpromisoa martxoak 8-aren baitan hauek izango dira. Erabaki du, Arrasateko udalak berdintasuneko koordinazio mailaren baitan lan egiten jarraitzea, gobernantza eredu parte hartzaile eta demokratiko bat garatzeko asmoz. 2. Mugimendu feministarekin batera, zaintzen aldeko herri akordioarekin bat egin eta landutako puntuak espazio partekatuetan aurrera eramatea, zaintza mailetan besteak beste. 3. Berdintasun zein barne planaren bidez gobernantza ereduaren inguruan lan egitea eta emakumeen boteretzea sustatzeko bideak ezartzen jarraitzea. 4. Jabekuntza edo jabetza eskolei eta emakumeen etxeei behar adina baliabidez bermatzea. 5. Euskal Herriko mugimendu feministak fasismoaren kontra ausardia eta aliantza feministak lelopean herrian bultzatuko duen dinamikekin bat egitea eta martxoaren 8ko deialdeak babestea, herritarrei eta guri ere bertaratzeko deia eginez. 6. Sustapen egiturak baliabide eta langile nahiko zornitzea, berdintasuneko eta indarkeria matxistaren aurkako borrokari buruzko politikak garatzeko eta ahal den neurrian berdintasuneko politika publikoen kalitate estandarretara egokitzeko. Eta azkena, emakumeen elkartegintza eta elkarte feministak sustatzea, horien bidez berdintasun politika publikoetan emakumeak solaskideak izan daitezen eta eragin dezaten. Hau izango da, Arrasateko udalaren adierazpena martxoak 8-aren ingurukoa. Eta oin hasiko gara, gai orden normalarekin. 1. 2025ko otsailaren 4ko bilkurari dagokion akta laburra irakurri eta onartzea. 2. 2024-2027 epealdirako Arrasateko udalaren dirulaguntzen plan estrategikoaren 3. aldaketa onartzeko proposamena. Dirulaguntzei buruzko legeak esartzen du dirulaguntzak esartzea proposatzen duten administrazio publikoetako organoek aldez aurretik zehaztu beharko dutela dirulaguntzen plan estrategiko batean hura aplikatzean zer helburu eta ondorio lortu nahi dituzten, zer epe behar den horiek lortzeko aurreikusitako kostuak eta horien finantzabideak. Arrasteko udalak 2024ko otsailaren 4an egindako osoko bilkuran onartu zauen 2024-2027 aldirako dirulaguntzen plan estrategikoa. Plana onartu zenetik gaur eguneraino 2 aldaketa onartu dira. Orain 2024ko udalaren aurrekontuan aldaketa bat egin da. Hortaz, dirulaguntzen plan estrategikoa aipatu aurrekontu aldaketara egokitu behar da. Horiek horrela ogasun batzordeak honako hau proposatzen du. Lehenena, onartzea Arrasteko udalaren 2024-2027 dirulaguntzen plan estrategikoaren 3. aldaketari dagokion dokumentua. Honako lerro hau aldatzen duena. C13 gazteen elkarteentzat diren dirulaguntzen programa, urteko jarduerak eta proiektuak egiteko, eta zenbatekoa 6.850 euro arte igotzen duena. Batez onartzen da. 3. 2024ko aurrekontuaren 4. hiruhileko exekuzioaren berri ematea. 4. 2024ko aurrekontuaren 4. hiruhileko kreditu aldaketaren berri ematea. 5. 2024ko 4. hiruhileko ordaintzeko batazbesteko epearen berri ematea. 6. Alkatearen ebazpena berrestea, zeinaren bidez etxeko laguntza zerbitzua finantzatzeko Gipuzkoako Foru Aldundiarekin lankidetza hitzarmenaren indarraldia luzatzea, erabakitzen duena 2025ko urtarrilak 1-tik 2025ko irailaren 30 arte.
Euskal Legebiltzarraren 12/2008 legeak gizarte zerbitzuenak erakunde publikoen ardurapeko zerbitzu sozialak sistema integratu batean antolatzen eta egituratzen ditu. Aipatu legean, etxeko laguntza zerbitzua jasotzen da lehen mailako arretako gizarte zerbitzuen barruan, eta udalen eskumenekua da zerbitzu horiek eskaintzea. Udalen aldetik Eudelek eta Gipuzkoako Foru Aldundiak adostu zuten 2021-2023 epealdirako Foru Aldundiaren ekarpen ekonomikoa, gehienezkoa eta hori ordaintzeko era eta irizpideak. Aipatu hitzarmenaren indarraldia 2023ko abenduaren 31an bukatu zen, eta erabaki zen urtebetez luzatzea 2024ko abenduaren 31 arte. Gipuzkoako Foru Aldundiak 2024ko abenduaren 10ean erabaki zuen aipatu hitzarmenaren iraupena 9 hilabetez luzatzea 2025ko irailaren 30 arte. Hitzarmena 2024ko abenduaren 31 baino lehen sinatuta egon behar zen, eta esen posible izan abenduko ezoiko plenoan erabakia hartzea. Horiek horrela, alkateak erabaki zuen onespena ematea etxeko laguntza zerbitzuaren finantzazioari buruzko lankidetza hitzarmenaren iraupena 9 hilabetez luzatzeari. Eta ongizate batzordeak honako hau proposatzen du. Udal plenoari proposatzen dio alkatearen ebazpena berrestea. Bueno, hau batez onartzen da, 7. alkatearen ebazpenen berri ematea. Berri ematea danez, pasatuko gara galde eta eskaeretara. Galde eskaerarik, Garazi Etxeberria. Bueno, atzalde ondanoi, galde eskaerak baino datu emate batzuk egin nator gaur. Alde batetik datu batzuk eman gura ditut, ez die datu berritxak, baina bai ustot modu bateratu baten edo bildu baten ematea egoki dala. Eta beste alde batetik lan hildo berri edo berritu baten plantamentu edo lanketa ona dakart honei buruz berri emateko. Lehenengo datu batzuk eman gure ditut, azken aldixe honetan inguruan tokau jaku hainbat informazio desegoki edo desinformazio plazaratzea udal jardunari lotuta, eta uste dut modu unena dela hau aklaratzeko edo datu zehatz batzuk eman da informazio hori informazio bihurtzea eta ez desinformazio izatea. Bi gaikin ator, baten batzuk bantzauko duzuen bezala, alde batetik mugikortasun planari lotutako datu batzukin, eta beste alde batetik azpiegitura berde klima eta energia planari buruz esandako hainbat puntori buruzko informazio bat ematera. Mugikortasun planak inazteko, badakizu mugikortasun planak hainbat fase dauzkala bere idazketan, eta idazketa hori 2024ko otsaila bukaeran hasi gauela. Diagnosia osatzeko ekainean zehar online galdetegi bat jarri zen martxan, 162 herritarrek parte hartu habien bertan, ekainaren 13an aholku kontseiluakin bilera egin zen, ordura arte jasotakoak azalduta kontseilukidean iritzia, eurak iritzia muteko eta guk entzuteko. Ekainaren 17an herritarrei aurkezpena jatien bilera ireki baten eta bertan ekarpena jaso zien, eta uztailaren batean hirigintza batzordean ekarmenak jaso zien baitzabe, diagnostia aurkeztuta. Guzti horreik batu eta diagnostia osatuta jasotako ekarpen guzti horreikin proposamen dokumentu bat prestatu zen eta hasierako onarpenerako irailak 16ko batzordean plana bera eraman zen. Aholku kontseiluari irailaren 17an aurkeztu jakon proposamen dokumentua. Bilera hartan bertan proposamen batzuk jaso ziren, aholku kontseiluko kideen aldetik, eta aurrerau gogorarazpena bidali jatien, noizan ekarpenak egiteko EPA zabaldu zanean, emailez gogorazpena bidali jatien. Irailak 23an batzordera eraman zen diktaminatzeko dokumentua, eta aste hortan bertan TGB-n onartu, eta urriaren 15ean gaon argitaratu zen hasieraz. Agenda horrean jarri da ekarpenetarako urriak 15etik abenduak 19 arte, 45 lau egun lan egunetan. Epealdi hortan
datuak ematen jarraituko dut, honako bilera eta batzarrak egin ziren. Alde batetik hirigintza batzordeetan azterketa eta azalpenak eman ziren puntuz puntu azaldu zen eta irakurtzen joan zen plana, urriaren 28an, azaroaren 11an eta azaroaren 25an. Eta bestalde batetik herritarrekin parte hartze saioak antolatu ziren. Parte hartze honek auzo-auzo egin ziren, 235 pertsonak hartu habien parte. Erdialdean urriak 7an, Uribarri Erguinen urriak 8an, Landauzuetako hemen plenaretoan bertan urriaren 10an, Santa Marinan urriaren 15an, San Andresen urriaren 17an, Musakularen urriaren 21an, eta herritarrek edo auzokideek hala eskatuta, Zarugaldeko bilera berezi baten zan Zarorak 12an, eta Elmako... Garazi barkatu, mesez esatan argazkiak. Barraitu. Elmako bizilagunekin beste batzar bat izan azaroaren 19an. Tartean tartean landu zen beste gai bat, estrategikotzat jozana, autobus geltokiaren galdeketa, azaroaren 11atik 16 bitartean bozkatzeko aukera eukita herritarrek. Karamelo bat bieko nuke. Eta bertan 4.478 herritarrek hartu abien parte. Eskarrik asko jaso. Esan moruan, 45 egun lan egun jendaurrean egon da dokumentua, ja 2 hilabete baino gehiago. Eta bertan jasotako ekarpen guztiak otsailak 10ean ospatu zen hirigintza batzordeko kideei helarazi jatien. Batzordean entregatu zien jasotako ekarpen guztiak eta hurrengo hirigintza batzordean lantzeko bideratu. Batzorde hortan galdetu zen hirigintza aholku kontseilua deituko zen, eta baietze da adierazi zen, hirigintza kontseiluan bilera berri bat egingo zala, eta herritarren ekarpenak herritarrekin beste bilera bat egingo zala, datak zehaztuko ziela. Esan izan dugu, PSek bere ekarpenak egin zituen jendaurrean egondako tartean dokumentua, eta EAJari ekarpenik egingo zen galdetuta, dokumentuaren onartza prozedurari buruzko zalantzak planteatu ziren. Batzordean erantzun jakon batzordeko idazkari danon aldetik, baina bada espada galdera juridikoa luzatu dugu gai horren bueltan, eta dokumentuaren ekarpenei buruz batzordean bertan eman zen azalpenak mantentzen dat, eta plenoko diktamenari buruz galdera egin du baita be, eta botu partikular edo emendakinen aukera egongo litzakela adierazte jaku, reglamento organikoan barne araudian hola jasota dago eta baita funtzionamentu araudian be. Horren aurrean pentsatzen dut batzordeetan egin eztan proposamenen bat jasoko dugula azkenengo momentuan, edo emendakin gisa, edo botu gisa, naiz eta 7 batzordeetan gai hau eramandan. Zalantza da, oinguan plantamentu propositibo bat izango dan, ala barriro bide aleatorio, hau da, barriro luzamendutan jarraitzeko planteamentu bat etorriko da. Aukera hor dau. Kontua da, otsailaren 10ean hirigintza kontseilua deituko zala, bai estatu ondoren urrengo egunean prentsa ohar bat edo prentsa aurreko bat eman zala, aurreko batzordea deitzeko eskatuz, datu hori aurreko egunean eman zanean. Eta ostian mugikortasun plana lantzeko bidean parte hartzerik egon ez dela entzun dugu edo irakurri dugu, eta pendiente da zen 2 batzarrak salbu, gelditzen die 2 egiteko, 6an eta 13an, 13 bilera indie prozesu hontan, 10 herritar guztiei irekitakoak, 3 aholku kontseiluarekin batera indienak eta gelditzen danakin, egingo dana, eta 7 batzordetatik gutxienez pasa da dokumentua. Horrei die, mugikortasun planari buruzko datuak. Eta, klaro, bestalde, bigarren hori otsailak 10ean izan zen, otsailak 24ko batzordean konfirmatu ziren datak, eta otsailak 24ko batzordean eman zian beste datu batzuk, kasu honetan azpiegitura berde klima eta energia planari lotutako parte hartze prozesuari buruzko datuak.
Bertan adierazi zen, martxoan zehar egingo ziela bilerak, 5 herritarrekin, batura da langileekin, bat hirigintzako aholku kontseiluarekin eta beste bat aurren kontseiluarekin. Planan diagnosia osatzeko. Eta bigarren fase baten eskema berdina errepikatuko zela maiatzan, online galdetegi bat be aurre ikusten da. Guzti horri buruzko datuak emateko, prentsaurreko bat deituta zeukan udal gobernuak egun batzuk lehen hau, batez behazte herritarrei helarazteko noiz izango ziren bilera ireki horreik ez, parte hartzea zabaltzeko. Eta batean EAJak prentsaurreko bat deitu hauen, eta planifikazio beharrak aipatuta eurenak bailiran parte hartze planteamentzu batzuk egin zituen. Eta hemen bedatuak ekarriko ditut, ustot garrantzitsua dela. Azpiegitura berdeen plana idazteko lizitazioa 2008ko uztailean jarri zan martxan. Uztailetik web orrian argitaratuta daz pleguak. Eta plegu teknikoetan jasotzen da nolakoa izango dan prozedura hau. Uztaileko deialdi hartan utzi gelditu zen lizitazioa eta urrian berriro ataraga zen edo jarri zen martxan lizitazio berrixa, abenduan esleitu zen eta urtarrilean sinatu zen kontratua. Kontratu hori sinatuta, otsaila amaiera arte aurretiazko lanketa egin da, diagnosia osatzeko datu bilketa eta parte hartze saioen antolaketa eta online galdetegiaren diseinua. Esan moduan, datu horreik noiz izango ziren prozesu hortako lehenengo faseko bilerak aurre ikusitakoak otsailako 24an eman zan berri. Baina kontua da, guztia uztailetik web orrian eskegita dauela, plegutan jasota dauelako. Lehenengo fasean diagnosia eta helburuak ezarri, bigarren fasean jarduketak definitu aurrekontua eta planifikazioa ezarri, eta adierazle eta formulazioak ezarri, eta gero hirugarren fase bat aurre ikusten da sozializaziorako edo emaitzen berri emateko. Eta plegutan jasota dau parte hartzean nolakoa izan behar dan, aholku kontseiluarekin batzarrak, herritarrekin batzarrak eta gazteentzat bereiztutako informazio bat. Osatu behar dan dokumentuari buruz be, atalak definiruta daz, horrekari helburu, analisi diagnostiko, jarduera berrien antolaketa proposatzea, mantentzea, planifikazioa, ordenantza proposamen bat, prestakuntza ekintzak, eta jarraipen eta balorazioa, zedakizuen moruan honek plan estrategikoak die, ez da araudia, eta plan estrategikoak metodologia eta planaren jarraipenerako adierazle batzuk jaso behar ditu bere baitan. Arrasateko udala da, EAen lehenengoa azpiegitura berdeen klimaren eta energia planak hirurak uztartzen dituena. Legezko bete behar bada 2024tik, 2024ko lege baten jasotzen da. Eta kontua da gaur egun legezko bete beharra plan eta energia klima, baina hirurak batera egingo dituen lehenengoko udala, udakegunagatik behintzat arrasateko udala da. Gaur egun indarrean daukagun apoak ez dago analizirik egiten klima aldaketaren inguruan, edo udalerriko balizko azpiegitura berdei buruz, eta horregatik apoa berrikusteko aurretiazko lanetan jasota dau lanketa hau, eta aurreikuspen hau gobernu planean. Eta gobernu planeko zerrendan jasota dau. Orduan, planifikazio faltari buruz hitz egiten danean, ez dakit. Lehengo astean, EAJak prentsaurreko baten demagogiari buruz hitz egite hauen, eta eskartuko geuke herri gure udalerrian olakorik ez egitea. Uste dugu udal politikan orokorrean gutxieneko joko arau batzuk errespetatzekoa beharrezkoa dela, eta tartean dau ondokoan lana errespetatzea. Lanketa bat ekarri dau guzti honek, udal langileek egin dabiena esleipen dundien ute badakazu hontan, eta errespetu bat eskatzen dugu. Eta gonbidapen bat luzatu berriro behin baino gehiagotan esan dugun moruan, herriko erronkei edo herriko eta herritarren beharrei elkarlanean erantzuteko. Onaino datu ematia. Aipatu eta hasieran, lan hildo berri edo berritu batekin gatozela plenontara, ustot importantia dela hemen aipatzea gai hau. Hildo berri edo berritua dinot, gure gobernu planean, dela urte bete argitaratu zen gobernu plan hontan, badau hildo bat, gobernantza hurbila eta eraginkorran barruan, herritarren parte hartzari lotuta, eta herritarren parte hartzen moduak landu
lerroa izena daukana. Eta bertan esaten da, herritar askok udal jarduna urruti ikusten dutela, parte-hartze dinamikak momentu puntualetara mugatu ohi direla, eta proiektu konkretuetara edo aurrekontu kopuru zehatzetara. Udalak herritarren parte-hartze moduak landu gura ditu, eragiten digun horretan guztiok zer esana dugula ulertuta. Eragile gisa edo norbanako gisa, ekarpenak eta lanketa bateratuak bideratu nahi dira eta denborak zabaldu. Eta hori gogoan eukitza, eta ikusita orain arteko, udalean orain arte indogun jarduna eta lanketa, proposamen batekin gatoz, egia da plan estrategikoak landu ditugula, oraindik araudiak bagabitz baina martxan eta horre ikusita dauzkagu araudien lanketa eta araudi planean sartuta daz. Baina urte eta erdi hontan parte hartze prozesu edo desberdinak martxan jarri ditugu, formatu ezberdinetan parte hartzea modu askotan egin lehikelako. Auzo-auzoko batzarrak egin die, idatzizko alegazioak aurkezteko aukera hori legean jasota dau, eta nola ez, online galdeketak edota herri galdeketa bat berabe egin da. Konturatu garena da, edo jabetu garena da, parte hartzeko bitarteko honek martxan jartzea bezain garrantzitsua dela hauek arautzea. Eta horregatik ezinbestekotzat jotzen dugu parte hartze bitarteko guztiak jasota arautuko dituen ordenantza bat lantzea. Ordenantza hori udalaren zein herritarren eskura egongo den baliabide bat bihurtuko dalarik. Gure asmoa da 2025an aurten irailetik aurrera prozesu bat martxan jartzea, 2026 amaierarako ordenantza bat eukitzeko, lanketan gabitz, diseinu eta antolaketa lanketa baten, ze uste dugu hasieratik herritarren parte hartzea beharrezko dela parte hartzea arautuko dagoen ordenantza baten lanketarako, eta herritarrekin batera idatziko dugu ordenantza hau. Hona ekartzea gure gauan, azkenean bukatzear dauen prozesu bat, plan baten prozesu bat, plan estrategiko baten prozesu baten jaso dugun ekarpen eta proposamenak ikusita, martxan jartzera goiaz beste parte hartze prozesu bat plan estrategiko baten baitzabe. Eta horri ikasi dugunakin eta ikasten gabitzenakin garrantzitsua ikusten dugu, pixkat hau arautzia, ez? Prozesu batzuk martxan ez die jarri oin arte, lehenengoko aldiza da indienak udalerri hontan, eta bide desente zabaltzen dituztela ikusten dugu. Orduan, usteot aurreko datu emateaz aparte garrantzitsua dela danon artean parte hartze ordenantza hori eraikitzea. Udalbatza osatzen dugun guztion artean, baina beti herritarren eskutik joan da. Hori zan gaur esatea gure nagoen. Eskerrik asko. Beste hitz hartzerik. Hau esan da, gureko neuke esatia, ustotela guretako baten batek berbaitzen dagoenean errespetua zor jakola eta entzun nimi jakola gauza da mobil hartzia eta beste gauza da egotia mobiliari begira baten batek berbaitzen dagoen denbora guztien batez ere bozeramale eta sailburu izan da. Usteot errespetu eta edukazio falta hundixa dela, baina zuek ikusi. Hala eta ez dut uste onargarria danik, bideoak eta argazkiak ataratzea hitz egiten ari danari, edo selfie bat ataratzea, edo gure dana. Uste lekuz kanpo dauela eta herritxarrak ordaz eta errespetua zor jake. Eta uste dut batek berbaitzen dagoenien bestiak entzuteko gauzela. Eta hori esan da, ondo paso gaur karnabalak eta hurrengo batzordera arte.